olatuen potentzia bi edo bigarren ariketa. Bueno, kalkulatu olatu hauen potentzia. Bueno, neurketa batzuk egin ditugu, bederatzi olatuen altuera eta periodoa neurtu dugu, eta esaten digu, bueno, datu hauekin kalkulatu olatu hauei dagokien potentzia. Estatistika apurtxu bat egin behar dugu, bederatzi lagin ditugu, bederatzi neurketa, eta hoiekin kalkulatu dugu olatu hauen potentzia. Horretarako erabili behar dugu olatuen potentzia, esaten diguna potentzia dala 0,49 bider altuera esanguratsua karratua bider periodoaren batazbestekoa. Bueno, periodoaren batazbestekoa kalkulatzea ez dauka inongo misteriorik, bederatzi periodo ditugu, kalkulatzen dugu hoien batazbestekoa, denak gehitu eta zati bederatzi egin. Eta egiten badugu, ateratzen zaigu 6,51 segunduko batazbesteko periodoa. Eta gero formula honetan behar dugun beste aldagaia da altuera esanguratsua. Altuera esanguratsua da olatuaren distribuzioaren, edo kasu honetan ez daukagu distribuzio bat, baizik eta lagin bat, lagin hauen olatu altuen erenaren batazbestekoa. Ordun, bederatzi olatu ditugu, hoien erena 3 olatu dira. 3 olatu altuenak horiz markatu ditut taulan, hoien batazbestekoa, 3 olatu altuenen batazbestekoa, edo olatu guztien artean eren altuenaren batazbestekoa da gure altuera esanguratsua. 3 balioien batazbestekoa dira 4,17 metro. Eta datu hauek potentziaren formulan ordezkatuz, ematen digu 45 kilobatioko potentzia. Formula horrek potentzia ematen duelako kilobatiotan. Bai? Listo.